Bilbo-Portugalete trenbidea, itsasadarreko trena bezala ere ezaguna, 1888an inauguratu zen. Urte batzuk geroago, 1926an, ia hiri osoa zeharkatzen zuen tunel bat zulatu zen, trenbideak Santurtziraino jarrai zezan, La Peñotan geldituz. Gerra Zibilean, zonaldeak jasan zituen bombardaketetan, tunela pertsona askoren babesleku ere izan zen, bertan gorde baitziren. Trenbide bakarrekoa zenez, trenak geltokian sartzen ziren eta bidea libre geratzen zenean, atzera egin eta Santurtzirantz jarraitzen zuten. 1952an, trenbide aldaketa horietako batean gertatutako istripu baten ondorioz, geltokia bertan behera utzi eta geraleku xume bat lehenengoz eta gero geltokia egungo kokalekura leku aldatu zen. 1970 arte, ez zen tunel paralelo bat eraiki, trenen zirkulazio bikoitza ahalbidetzen zuena. Trenbide honek ospe handia izan zuen, eta pertsona askok erabili zuten bai lan garraiorako, bai aisialdirako ere.